txistea kontatuko ditugu. Bazen behin irakasle bat esan ziela ikaslei, ordu batean zapataria etorriko da. Limusinatik ateratzen denean oso ondo esan behar duzue. Eskailerak igotzen dituenean, berriro. Gelara iristen denean, zapataria. Ordu bat geroago, limusinatik ateratzen da, kakao zapaltzen du eta oso ondo, oso ondo. Eskailerak igotzen ditu, eroritzen da eta esaten dute, berriro, berriro. Gelara iristen da, Jaimitok esaten du nor bota da puzkerra, eta zapateroak, zapateroak. Zer esaten dio semaforo bat beste semaforo batei? Ez begiratu badit naizela hartatzen. Esaten dio ama Jaimitori, erosketetara noa, egin garbitu platera fairirekin, egin nozillazko bokata eta sartu umea zehazkan eta oiazkoa labean. Gaten da eta Jaimito egiten da fairizko bokata, garbitzen ditu platerrak nozillarekin, sartzen du umea labean eta oiazkoa zehazkan. Hiru loro daude, lehenengoa dago esaten mundu koloretsu batean, bigarrena Superman eta hirugarrena lehenengo zu eta gero ni. Etortzen da lapur bat eta esaten du. Non dago dirua mundu koloretsu batean eta esaten du lapurra. Zein eraman du Superman, joan hemendik lehenengo zu eta gero ni. Barregarriak izan dira? Bai!